Hala ere, zaila da, onartaraztea, beti izku elebakarra edo, bueno, kasu honetan, frantses iztuna, askotan erasotzat hartzen baitu, ba guk hartzen badugu, adibidez, ba, erabakitzen badugu, bazkari bat egingo dugula, urtean behin egiten dugu, euskaraz bai kanpainaren barne, eginen dugu bazkari bat, baina bazkari hortan euskara baizik ez da erabiliko. Urtean bazkari bat, pentsa, Bada, hori oso gaizki eta diskriminatua sentitzen den jendea bada. Baina, bo, hola sentitzen dute pixkat, nola sentitzen garen gu beste 364 egunetan, behar bada, ongi da esperientzia gisa, hola aurkezten dugu.